Beste gabe, guain gatzez aiguna da zuen kantuak, zuen kantuak entzuteko irrikitan, nao? Zuen taldekoak hor daude, zure eta Esparre Zibilidia hemen aurre atatzea zaharra mozten aiz inanean. Pare, torri aurrea, torri honea. Ongi etorri gaztek, zer moduz? Ondo? Rato honba pasata. Ondo? Ez dakiten nada probatu behar, deo, baina. Baki, baiez, probatuko jau. Abesti jase, bat, bi, ze, baten batek harri zuet, disko berrien, apentzatzen ez, ta? Bai, noski. Vale. Noski. Ze, gogotxu, zuek ere bai tensio puntu horrekin, a ber, ze muzateatzen genago, ze? Jo, bezpera haue beti dira pixka pikantea dago, la, baina, a ber, nondi di, joan, gogo guztua gelditu geha, eta... Bai. Bikain, zende danesa artista, danesa zende. Hau, errun, ez dakit, hortik hasi izan dara, baina, bueno, ja pixkat, galdu du bizkat izateko hasiera hori ja galdu ea urruti gaude hortik gaina. Vale, ja beste oina gauza berriakin da. Bikain, bai, irrikitan itxok eta ikusle danak ebai, zuen abestik entzuteko. Eta hortxe agazue, zuen instrumentuak, hemen ahotza bikaina eta ekin, beste gabe. Bai, bueno, lagunak, nahi Eiderrek oso ondo lagundu izukaldian, nik ustez hemen geldikan da isilikan egon naiz, bale? Zuei ez izorratzeko abesti politauek. Animau? Hombre, haiet. Sí, kantao, zaiten, ozein bihar dien nik hemen. Kantao, dantza eta bezo guztien. Ez que berrilla da, kantao ez dute, zauten. Eskatzizuna, gorputza. Bikan, ala guztatzen zaiten. Bueno, lagunak, entzun, eta goxatu. Eta zuek bota bertzua. Kampoan itxaron goduta maitu arte. Aizea sentitu nahi dut, eta nola. Dio bezala kantu hondek azten ezen ezte leño izbukatuko etxe bat eraiki iru baino lehen begiak ireki argiak itzali arte ez dela denbora Doenen ez duneri Utsi bizigabe Inoiz amaituko Da eta lege Horain zurekin Azken otarte Steady, baby.